Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Zer hintzen eta non nago? Peru eta Amamatere berriketa hutsean doaz non ze berri Bilboko zazpikaleetan zehar. Inguru honek aspaldian izan duen aldaketa harrigarria ahotan hartuta. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Itzela da gero? Zelan aldatu dan Bilbo? Zer esan gura duzu, mama? Urte gutxi-gutxian, beti-betiko denda asko itxi eginda bezala. Ta denda handi-handiak, tabernak eta hotelak zabaldu. Ai, Bilbo, zerrintzan ta nonago. Horixe berori esan zidan lehengo batean izeko Mirenek ere. Asko aldatu dela Bilbo. Baina, amama, aldaketoko onerako izan dira, ezta? Hiria sano polito dago. Bai, lehengo urizulo ilun eta loia, orain txukun eta berde ikusten dut. Benetan be oso uri ikusgarria bihurtu da. Bai herritarrentzat, zein bisitarientzat. Horretan zer esanik bez, Peru? Orduan? Antxinako denda askotazko, txikiak izan arren, urrekoak eta bizi-biziak ziran, eta euren bueltan sortzen zangiroa epeldu egindala ikusten dut. Eta horrek pena handia emoten deust, Peru. Joain jat bihotzetik gure ume denporetako Bilbo. Orain be akorduan daukat, amagaz eta mamagaz makailaotan Gregoriorenera joaten nintzala. Etxekoa baginalez hartzen gindu esan, etxekoa ginan. Ez dut sekula behaztuko. Eta ondino be, artekalen segiduten dabe, belaunaldiz belaunaldi, hasia erein eta erein. Bai, Peru, ez begiratu holan. Badakit orain ez dagoela lehengorik, eta beste behar izan batzuk dozu ezala gaur egunean. Ez da hori, mama, baina dan aldatu da, eta baita erosteko moduak ere, badakizu. Ondo esan dozu, Peru, etxatzu errazoirik falta. Badakit gaurko bizimodura egitea baino besterik ez dugula izango zarrope. Baina horri ez deutzat bildurrik. Bizitzan, egoera latzagoei be egin behar izan deutzegu aurre ume. Ez ahaztu gorriak ikusitakoa garrala. Beste kontu batek arduratzen nauni. Aitu, begiratu ondo ingurura. Zenbat negozio txiki ikusten dozuz begi bueltan, Peru? Bat? Bi? Bi, goitik jota. Eta zergatik galdu dira ba? Gaur egun, dana erosten dozuelako internet bidez. Gailuak, jantziak, jatekoak, kontzertuetarako sarrerak, dana, Peru. Egia da edozer erosi leitekela begien itxi edegi baten. Baina betiko galduko dozu saltzaileagaz daukasun urrekotasuna eta hartu emon hori. Mama, zuri gustatu zeinez, internet da etorkizuna. Eta eskaintzen dituen aukerak aprobetxatu behar ditugu. Eta zelan ez, denda txikiek ere horri heldu beharko diote bizirik iraungo badute. Hasteko amamak zera esan du. Oso uri ikusgarria bihurtu da. Bai herritarrentzat, zein bisitarientzat. Bihurtu aditzak mugagabean eskatzen du predikatu osagarria. Zapaburuak ugara jo bihurtu dira. Predikatu osagarri horretan izenaren alboan adjektiboa edo izen laguna agertzen denean ostera, artikulua eskatzen du sarri. Bihurria izandakoa mutiko ona bihurtu zen. Amamak esaera hau ere erabili du ondoren. Ez ahaztu gorriak ikusitakoa garrala. Gorriak ikusi esapideak oso gaizki edo larri ibili adierazi nahi du. Gorri hitza gabezia eta biluztasuna adierazteko ere erabiltzen da. Hona hemen gorri hitzarekin sortutako zenbait hitz eta esapide. Etxetik bota egin zuten eta kale gorrian geratu zen. Larru gorrian dagoena janstea da gizalegea.
Ondoren esakune hau erabili du. Egia da edozer erosi leitekela begien itxi edegi baten. Begien itxi ireki batean esakuneak, une batean, denbora bitarte laburrean adierazi gura du. Horren baliokideak dira, begi kliska batean, atoan, arnasa batean eta aida batean esapideak. Beharra atoan amaitu dut. Ekartzeko esan nion eta aida batean egin zidan esana. Bukatzeko Peruri hause entzun diogu. Denda txikiek ere horri heldu beharko diote bizirik iraungo badute. Esaldi honetan guraria edo nahi adierazi nahi du baldintzak. Izan ere, iraungo badute horrek, iraun nahi badute adierazi gura du. Hona hemen beste hainbat adibide. Gaindituko baduzu, gogor behar egin beharko duzu. Lasterketan parte hartuko baduzu, asko entrenatu beharko duzu. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.